kontsumo ohiturak aldatu dira, saltoki handiak ugaritu dira Donostian, internet bidez gero eta erosketa gehiago egiten dira, tokiko merkataritzaren ikur izan diren denda asko itxi dira azkenaldian, egoera zaila eta konplexua da merkatari txikientzat, nola bermatu da sustatuko duzue uzutako merkataritza txikia aurratu egin naiz, hau hirugarren gaia da, baina ez beldurtu, hori helduko diogu eta jarraian auzo eta parte hartzeari egingo diogu dagoeneko testu inguruan jarri zaituzedalako, eta esan bezala hiru minutu bakoitzak, alik eta zehatz, eta gero ondorengo bost minututan are zehatzago. Aurrera, Aitzole. Orduan merkataritza, orain? Hori da, merkataritza eredua. Vale. Bueno, ba, egia da. Ikusten ari gea, nola, azken urteetan, superfizia handiak edo merkatalgune handi hauek ukeritzen ari zaizkigun Donostian, eta bai, ala, modu berean ikusten dugun nola ari diren izten, gertutasuneko, tokiko, komertzio proiektuak eta egunerokotasunean gure auzoetan erabiltzen ditugun okindegiak, arraindegiak eta bar eta bar. Hor guretzako erabat oinarrizkoa da auzoetan batez ere kontxaren markoan ikusten ez dugun auzo hoietan, baina kontxako markoan ere ikusten ari gara, nola adibidez erropa den da gero eta gehiago multinazionalen esku dauden, eta hor ere bai, adibidez, alokairuaren prezioak, bai, lokal hoien alokairuaren prezioak ere bere biziko garrantzia dauka. Alokairuaren buruz hitz egin dugu aurreko zatian, baina hemen jendeak adibidez proiektu bat aurrera nahi balimadu, gertuko komertzioko proiektu bat, alokairu hori ere aurre egin behar die. Beraz, aurreko gaiak honekin ere badauka zer ikusia. Gure proposamen zehatzak, bueno, alde batetik gertutasuneko komertzioari elkar laguntza emango dioten neurriak implementatzea, eta hauek superfizia handi horiek eta zonalde komertziala horien aurretik jartzea. Merkatu eta auzoko denden papera indartzea, eta baita ere sustatzea eta garatzea negozio planak emprendizaje edo animatzen den jendea mantentzera eta sustatzera eta sortzera auzoetan komertzio txikia edo gertutasuneko komertzioa komertzioko negozio plan bat. Eskerrik asko Aitzole, Mikel Zamaren txanda, somezela hiru minutu eta aurrera Mikel. Bueno, gauz bat da, uste denok ados gaudela merkatu txikia babestu egin behar dela, baina gauz bat da esatea eta beste gauz bat da egitea. Oinarte, azken lau urteotan, gertana da esate zutela merkatu txikiaren alde zeudela, baina errealitatea da merkatagune handien alde zeudela. Ze, azken lau urteetan, inda garbera zabalkuntza, behar ezina, gaina totala, eta gero ilun bere saldo egin zen 17 milioi gatik, gaina ez ditugu kobra oraindikan, 17 milioiek, eta saldo egin zen merkatagune handi bat iteko, ez da egin, baina eski oraindik inorrek ez daki zer iko danan. Osa, egin da saldo ilun be 17 milioi gatik, diru hori ez da iritsi, eta ez daki gu zer iko danan. Bakarre dakigu nahi dutela egin, o nahi zutela egin, merkatari guna, egun handi bat. Denda txikiei inbertsaie, ez que azken, deno dakagun horbait familian, o lagunen bat, oso zaila da, egunero, goizeko zazpiretan pertsiana ireki, lan egin, jendeari pagau, gero pertsiana itxi arratsaldeko gaueko behatzitan, jun etxea, etxeko lanakin, loitea eta horrela egunero. Uste hori erresa dela hitz egitea, baina hori bizi egin behar da, eta errekonozimendu hori uste beharrezkoa dela dende txikia guentzat. Uste eman berzaiela, nola esaten da, maz bizibilidad, bizibilidad gehiago, eta jarri berzaiela, gure merkataritza erdian. Ez dakit nor, premio, adibidez, igual, premio batzuk ematen, ikuspegian jartzen, baina gure indar dana, gure indarrak batzen, behaiei lagundu, eta ez merkatari gunea ondibak egiten. Eskerrik asko Mikel, Reyes, zurutxanda.
Bueno, nik uste dut, azkenean ados gaude ze gertatzen nahi da, bertako merkataria, merkataria txikiarekin, ez? Nik uste dut jarduera ekonomikoa ere bada, importantea, mende Donostian gertatzen nahi da, nola baiteko politikak oso zentralizatuak daudela momentu honetan, merkataritzaren inguruan, esan nahi dut, ez? Gaina kaleak bizi eta bizirik mantentzen ditu, funtsesko elementua dela. Auzoetan ere auzoko esionatuak egiten dituzte, saiatzen dira eta erresten dute eta gainera paisai humanoan nolabait aldatzen nahi da, ez? Gertatzen nahi da zentroko auzoetan nolabaiteko jendetza dagoela komertzio baten inguruan eta bestelako auzoetan bai Altza eta bai Intxaurrondo eta horietako auzoetan nolabaiteko desertoa gertatzen nahi da, ez? Pertsianak dena bera dazte. Ordan komentatu dut eta ez dut errepikatuko zen olako politikak eman dituen soek eta eiat jotak, non gune handiak babaiztu egin ditu eta lizentzia jarri ditu, ez? Nolabaiteko bultzakada eman die gune handiet. Gaur egungo egoera, merkataritza txikien egoera ez da erresa, inune, baina udal politikatik ez diegu oraindik oztopo gehiago jarri behar, eta hola gertatzen nahi da. Hau da, guk zer neurri proposatzen ditugu pixkat edo egoera honi aurre egiteko. Merkataritza txikiaren aldeko politika sendoa, alde batetik asoziazionismoa, hau da, beraien arteko harremanak sustatu eta indartuz elkarlanean ibiltzeko beraien artean. Beste aldetik auzoetako dendak prestigiatzeko kanpainak, nik uste importantea dela gizarteak mentalizatzea zenolako onurak dakarten bertako merkataria, merkateari txikiak, ez bakarrik fiskalitate aldetik, jarduna ekonomiko aldetik, hiri eta auzo kohesionatuak edukitzeko. Beste aldetik ardatz komertzialak zehaztea auzoz, eta nolabaiteko laguntza eman, ere hainbat arlotan lagunduz, irigintzan, mugikortasuna, hau da, obrak batzuk egin nolabaiteko ardatz komertzial horiek arrazteko. Salmenta zuzena eta denda teknologi berrietarako egokitzapen hortarako diru laguntzak eman, nola ez, merkatzari eta gune handiak gelditu, alditugu neurrian geldituko ditugu guk IH Bildutik, eta ere esango nuke salmenta zuzena eta kontsumo taldeak sustatuko ditugu alde batetik, ez? Hau da, alde batetik laguntza eman bereiei eta oztopo gehiago ez jarri. Ados Reyes, eskerrik asko. Marisol? Bai, ba, nik usten dut denak ados gaudela denda txikiak eta auzoko dendek daukaten garrantziaz, eta nik usten dut gertutasun zerbitzuak eta sare sozialaren barruan ere sartzen direla, ez da, ze, bueno, ni merkataritza famili batetik nator, ultramarinos finos leno esaten zen denda hoietako bat naiz, eta bueno, ba badakit ze garrantzitsua duen, ezta? O ze garrantzitsu izaten diren, batez ere orain bakarrik bizi diren hainbat eta hainbat adineko eta pertsonentzako oso lagungarria eta bizitza ere ba erosoago egiten dute. Baino Donostian merkataritza eta merkataritza erraldoi o gune erraldoi hoien politika ezberdina EH Bilduk egin duena Hernanin edo Oiartzunen merkatalgune erraldoiari buruz. Berdina da. Ze Hernanin zabaltzen dira Lidelak, zabaltzen dira Merkadonak, zabaltzen dira gune erraldoiak, eta Oiartzunen zer esanik ez, eta EH Bilduk egiten du, eta baiesten du hori. Donostian, bueno, Garbera bai,
zabalduko da, baino ez gehiago, gu behintzat ez gaude horren alde. Ez gaude ados ilunben merkatal gune erraldoi bat egitearekin. Eta gu, eta nik usten dut azken lau urteotan egin dugun lanak demostratzen duela tokiko merkataritzaren bultzada eta laguntzak. Guk Donostiko tokiko merkataritzaren APP bat jarriko dugu martxan, mugikorrean deskargatzeko, bai lokalizatzeko denda singularrak, gure moda, gure diseinadoreak, tokiko berritzaileak, laguntzeko geolokalizatu nun dauden eskaintza bereziak, online bidez egiteko erosketa txartelak ere bultzatuko ditugu, gero segun eta ze salmenta kopurua edo erosketa kopurua egin dezun deskontuak izateko kultur ekintzetan, kultur espektakuloetan. Azken 30 segundu. Eta baita ere tokiko merkataritza suspertzeko planak diseinatuko ditugu auzo bakoitzetan, Grosen, Amaran, Altzan edota Egian, eta dendak laguntzeko estrategia ildoak ere garatuko ditugu, merkataritza eziketa ere eta profesionaltasuna bideratzeko eta laguntzeko, eta batez ere modaren klusterra guztiona, nekazaritzako elikagaien klusterra ere bultzatuko dugu, ze gure apostua tokiko merkataritza, gertuko merkataritza eta hemengo produktuen, diseinadoreen eta ekintzaileekin lan egitea da. Eskerrik asko Marisol, eta azkenik, Itziber? Bai, bueno, merkataritza eredua, bai izango da Donostiarrok definitu, definitzen eta definituko duguna. Ta alde horretatikan eragin guk udaletxetikan lortu behar dugun nolabait eragitea dauden hainbat tendentzia. Ta ni erabat ados nagur, bileko merkataritza hitz egiten dugunean, nik bereiztuko nuke azoetako denda txikiak eta txikikasko merkataritza ditzen dena edo zentroan dauden beste komertzioiek. Zergatik bereziko nuke, erabat bat natorrelako esan dutenarekin, auzoetan dauden denda txiki hoiek lortzen dutena da zerbitzuak emateaz aparte bizikalitatea areagotzea lortzen dute. Komunitatea osatzen eta indartzen dute. Eta gainera, erabateko antenak dira, zaurgarritasun egoeran dauden personak detektatu alizateko. Ta dagoeneko egiten ari dira esperientzia piloto xume esango dute batzuk, baina oso interesgarriak botika lagunkoiak eta denda lagunkoiaren bidetik. Eta bide horri, ekin behar diogu, jarretu behar dugu, eta indartu behar dugu, eta indartuko dugu. Eta bestaldetikan, txikikazko merkataritza zentroan aurkitzen ditugun horiek danak, Marisolek eta ondo esan dute, online salmenta da momentu honetan daukaten arriskurik handiena. Eta prestatu behar ditugu, eta lagundu behar diogu bide horretan, eta lortu behar dute bereziak izatea, zerbait erantxia, balio erantxia eukitzia, jendea, dendoietara joateko eta honea tortzen direnak turismoarekin lotura, porque badira erakargarriak, badira Donostiak daukan beste foko bat. Eta bueno, ni harritzen hau H. Bilduk esaten du nian San Bartolomen pasada legealdiaren amaieran, San Bartolomen muinoan eta egiten zan operazioan proposamen bat egon zan lurzoru komertziala haundiagotzeko, eta H. Bilduk egintzun, eta bueno, ilunbek ez dugu 17 milioi horiek kobratu, hain zuzen ere, kanbiatuko dalako modeloa. Ez dalakoan techo komerzialik edo sapai komerzialik jungo, eta noski berdefinitu behar da proiektua, baina PPek eta Ilunbek, en fin, oso historia luze eta tremebundua daukate. Gure proposamenak, datorrela urte hauetan, 50.000 metro kuadro gutxiago merkataritzarako, kate berri gehiagorik ez Donostia osoan, eta, esan degun bezala, hiribarruko merkataritza sustatzearena. Eta berriz esango dut, etxe ondoko denda horiek, momentu honetan, gainera, segun ze saltzen duten, etxe ondoko esan edo, eta auzuetako etxe horiek, egunerokotasungo lehenengo beharrekin lotuta dauden hauek, kalitatea eskaintzeaz gain, benetako antenak dira, eta hori aprobetsatu eta gaina hasi gera sarean lan egiten hoiekin.
Orain, esan bezala, bost minutuko txanda bat izango dugu, baina eskertuko dizuet parte hartzeak ahalik eta laburrenak izatea, ahalik eta gehienek parte hartu izateko. Eta ez bata besteren gainetik, baizik eta bakoitzaren mezua argi geratuz, hemen dauden ikusentzuleentzat. Beraz, Reyes, uste dut, zuk hasi nahi duzula. Bale, ni bakarrik eta oso oso laburre esango dut, hemen hitz oso oso politak entzuten ditut, nire ezkerraldean, PSE eta EAJ-aren alde erditik, baina galdera bat egingo nahi dizuet, berlartzaz, zer, eta Teresategi, zer, hor martxan daude, eta gu borrokan gabiltza, hori gelditzeko. Zer, alde batetik, esatu duzue gauza bat, eta beste aldetik, beste bat egiten duzue. Belartza zer. Interpelatze zuzena, bai Marisoli eta bai Aitziberri erantzunei baduzue. Bueno, nik esan dut, esaten dugunean, 50.000 metro kuadro gutxiago merkataritzarako nik uste dut nolabait erantzuten ari naizela. Eta bueno, eta gaina gustatuko litzaidak erantzutia. Belartza bai edo ez? Gustatuko litzaidak erantzutia, ba Marisole gaina oso ondo mugatu du gaia. A ber, hemen... Bueno, nik eske merkataritza hunditara ez nahi joaten, baina bueno, hori nire kontua eta nire problema da. Baina gazteagoan nintzanean, bai, hasi nintzan, Oiartzunea hain zuzen. Eta Donostiarra juten dira, uste, bai, Oiartzun... oso zuzena egin detela galdera, eh? Belartzarekin eta Teresandegirekin... Oiartzun, Usurbil, Hernani, zein juten da, hau, zea, han dauden gunetara... Bueno, errespetu mesedez esan dut, 50.000 metro kuadro gutxiago. Baina, bueno... Marisolek ez dakit erantzun nahi duen? Bai, nik ez dakit nire arazorik erantzuteko. Ze, bueno, Aitziberrek erantzun du, zuk nahi dezuna igualez, baina erantzun du. Eta nik esan dut, Ilunbe ez eta Belartza ere ez. Baina gustatuko litzaidake, EH Bildu koherente izatea baita ere, ze guri eskatzen digu eta erantzuntzeatzak eskatzen digute, eta esan dut, gure politika udalak orain arte egin duen politika Hernanin eta Oiartzunen EH Bilduk egiten duen politika berbera dala. Orduan nork erantzuten dio horrei? Galdera horrei. Zergaitik Hernanin bai eta Oiartzunen bai eta Donostinez? Han ez alda tokiko dendak kaltetzen? Eta Donostian... Donostian bai eta Hernanin ez? Baina hemengo jendeare... Mikrofonora itzamodu... Hemengo jendea joaten danean, porque nik ez dut uste hango superfizia hundietako erosleak normalean ez dia bakarrik hangoak, Usurbilgoak, Lasartekoak, Urbilen kasuan, Oiartzun aldekoak, bueno, han dauden, ez dakit gaina zen baden da dauden pilo bat, Lidelen, ez, Donostiarrak era bertara joaten dira, Reyes. Eta barkatu binean, EH Bildu, bueno, Bildu aritu zanean, zentro osoa, kate handiz bete zen. Ez dakit gogoratzen zean, eh? Nik bakarrik dakite realitate bat. Auzoetan, merkatariek izten nahi dela. Eta egorea larria da, beraiek dioten bezala. Eta guztiok dakigun bezala. Eta hemen esaten direla hitz oso politak. Hau, eta okosionatua, eta jester, eta juster. Baina azkenean nahi duguna da, kalera atera eta eguneroko erosketa egin. Oda, letxugak, oda, arraina, da, haragia, eta bata edikin eta besterekin egin. Eta hori gero eta gutxiago gertatzen nahi da. Eta beste aldetik, bai, Belartza eta Teresandegi hor dazkagu, hemen daukagu problema bat. Orain, zueke azte mazatea, area eta honea, bueno, nik ez nahi zazik. Area eta honera, nik uste dut, baldera zuzena, oso zuzena egin dut. Ez baina, erantzuna, aitzolari utziko diogu hitz egiten, eta gero nahi mazuen labur erantzuteko aukera izango duzu. Denok hitz egin dezaten mesedez. Nire ustez erantzuna ezin da izan, ui, Usurbilen edo Oiartzunen badaukate eta guk zergatik ez. Bueno, ba, eske horrin koherentzia batean sartzen gea ez. Aurreko legegintzaldian hori Donostian gertatu balimada eta ez balimada eredu ona Oiartzunekin eta Usurbilekin konparatzea, bueno, ba ez dezagun jo esatea zergatik berei daukate eta guk ez. Orduan guk ere egin dezagun, eske kontrakoa da. Hori ez bazaigu eredu ona iruditzen, bueno, ba mugatu dezagun, baina benetan. Nik uste dut orain kanpaina elektoralean balenago ere aipatu dezute, baina
promesa asko egiten direla, eta gero egia da, adibidez nire auzoan, arraindegia, estankoa, eta bar, desagertu egin dira. Eta nik uste dut hemen, denok adirazi duguna da, badirudi, denok adostasun batean gaudela, baina nik espero dut, zergatik hauek bai eta guk ez, horretan sartu ordez, urrengo legegintzaldian, zuzenean, adostasunak lor ditzagun, benetan, jendeak gertukotasuneko enplegu hori eta kalitatezko proiektu horiek sor ditzaten gertukotasun horretan. Bukatze aldera, Mikelen iritziare jasotzeri bagenu, ezorait gitu nahi duzun, ez? Ba, bukatuko dugu orduan erantzunez, Aitziber Marisol, labur egiteko eskatuko dizuet? Bai, ez, nik Reyesei esango nioke, azken asteburu honetan tokiko produktuen azoka izan deu, eta ia astero ez, baino asteburu askotan egiten dira, eta auzoetan baita ere, eta auzoko dendak zentrora jeisten dira, hasi dira jeisten bere produktuak ikusgarri eta salmentan jartzeko. Eta hori apostu garbia eta zuzena da, hori ekintzakin demostratzen ari gea gure defentsa tokiko denden, tokiko produktuen, tokiko baserrien produktuen defentsa, eta hori gure ezaugarrietako bat da, erakargarritasuna ematen diolako gure tokiko dendariarekin, eta hori begibistakoa da. Gehiago egin dezakegula, hoxe bai, ez, eta horretan egingo dugula, baino egiten hasiak garela, eta nik usten dut merkataritza, tokiko merkataritza indartzen hasi gehala, eta zentroan ere dendak itxi egiten dira, eta iriki, eta berriro itxi, baino hori lokairu izugarrizko altuak ditugulako, merkataritza munduak dagoen bezala dagoelako, baina hori ez da auzoen arazoa bakarrik. Auzoetan bereziki indarrean jarri ditugu hainbat ekintza, eta jarriko ditugu baita ere. Horrekin usten dut denok ados gaudela. Ba, ez ni ez nago ados. Nik uste dut. Labur mesedez, nik uste dut, komentatu duzuna hori, merkataritza oso endo iruditzen zait alako feriak edo jartzea hemen, baina hori zentralismoa da, oda nik goizean jekitzen naizenean, aste arte batean jeitsiko naizunea, altzako bat edo trintxerpeko batek edo aieteko batek, hori ez da, hori da neurea. Nik gomidatuko nizueke auzoetara aste arte goize batean jutea, eta beste aldetik eskatuko nizueke belartzaren inguruan, zeren oso importante iruditzen zait moratoria bat, ez da, hau da, hori A ber, nik aratonat entzun deten denean, bueno, pentsatzen dut, bakoitza libre da, baina esate baterako, botika lagunko jena esan detenean, botiketan, a ber, ze balio erantzi dauka, hain zuzen ere bezeroa ezagutzen dutenean eta bezerok ikusten duenean botikariak aldez aurretik prestatuko dizkiola medikazioa, etxera eramango diola etxez etxeko laguntzaren langilearen bitartez, eta horrelakoak egiten direnean balio erantzia ematen ari zara, eta linea horretan ari gara lan egiten auzo diferentetan, auzo diferente horietako komertzioekin, eta tontakeri bat irudituko zaizu zuri, beneriez, lortzen dozunean, bombilak saltzen dituenak jakitea, alako personak igual oaindikan eros dezakela eta kapaza dela bombila erostera joateko, baina gero etxera iristen denean bombila ezin duela jarre. Eta zuk hitz egiten dezu eta lortzen dezu eta azkenean, eta badaude olako gauzak egiten dituzten komerziantiak, eta gertatzen dena da, ui, pues, ke logiko, pues askotan bultzatu behar ditugu lakoak, joaten direna momentu batean eta bombilare jarriko diotenak. Eta hori esaten ari gera, denda lagunkoia esaten dugunean, olakoak esaten ari gera. Detektatu praktika honak, bultzatu, eta horrela gainea, zaurgarritasun egoeran dauden personak bihurtzen dira kliente gainea. Badira, baina bihurtzen dira. Laguntzen diezelako, eta da, komunidade osatzeko arat eta honak babarkatu, baina hain tonto ematen duen horrek, sekulako lana eta oso jende implikatua, eta ez bakarri dendariak, eta ez bakarrik zaurgarritasun egoeran dauden personak. Baita, hauzo diferentetan, sarea lanean ari diren,
gizarte langileak, erizainak, agente diferentek, dendariak, auzoelkarteak, polikiasi gera, baina jarraituko dugu edatzen. Eta lortu da, eta eginen da, sentitzen dut legealdi honetan.